Hemen iparraldeko ikastoletan gazte hauek euskaraz ikasten dute, baina azterketak basoa bezala konparazione frantsesez egin behar dute. Gaur goizean hau salatu nahi izan dute. Frantsesez hitz egiten badakigu ongi, baina frantses egokia zehazki ez dugunez frantsesez egiten klasea pixkatzailea da dena denbora ukatea dena ongi egiteko. Biologian eta hola, hitz batzu pixkat komplikatuak eta hola, beraz obligatua da bi hezkuntzatan ezartzea eta pixkat trabagarria da. Gaur egun erraiten dugularik iparraldean nahi dugula euskara salbatu eta erraiten balin badugu hezkuntza osoa euskaraz antolatzen dugula eta azterketak balin badira egiten ala eskoraz, ez da traba bat, baizik eta zozokeri bat, bazoain aski, erakus dezaten egiazko nahikeri bat, gure aurrek merezi dute, euskarak iparraldean merezi du. Legez posible da, bada gai bat historia geografian euskaraz idazten dute, naiz eta galderak eta frantsez heldu diren, Frantziako beste muturretara bezala, baina euskaraz egiteko aukera bada, zuzentzailea badira eta kitxo. Eta hori dekreto baten bidez egindako lana da. Hemen 180 ikasle dabiltza eta heldu den ekainean eren batek basoa eginen du, aurten ere itxura guztien arabera frantsesez izan beharko da.